Mundua ezagutzeko urteak dira. Sentitzeko, elkarrekin bizitzeko, ikasteko urteak, konfiantzazko ingurune batean. Euskal Eskola Publikoak, elkarrekin hazten. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana. Wifiluia, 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 wifiluia. Zuntzamax Wi-Fi 6rekin. Wi-Fia etxeko txoko guztietan izatearen miraria. Zatoz Euskaltelera eta eskuratu gigabateko Zuntzamax. Wi-Fi 6. Bimuikor linea nahi adina gigarekin. Telebista eta Netflix hilean 59 euro orbainduta. Frantziako gobernuak mahai gainean jarri duen pentsioen erreformaren kontrako lehen protestagun handia dute gaur Ipar Euskal Herrian eta Estatu Frantziar osoan. Sindikatu guztiak batu dira, greba eta manifestazioak deitzeko eta mobilizazio egunak jarraipen zabala izatea aurreikusten da. Besteak beste, erretreta hartzeko adina atzeratu nahi da erreforma honekin, 64 urtetik 67. Kaixo guztio, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Urtarrilak 19 ditu gaur osteguna da. Ipar Euskal Herrian pentsioen aurkako protesta ekintza nagusia Baionan abiatu da goizeko 10:00 Lab eta laborarien sindikatuek ere bat egin dute protestekin. Deitzaileen arabera, estatu osoko garraio zerbitzuetan, trenetan, autobusetan zein hegaldietan eragin nabarmena izaten ari du lanuzteak eta eskola publiko gehienetan eta osasungintzan ere bai. Gaurko mobilizazioak ate luze baten abiagunea izatea nahi dute sindikatuek, Frantziako gobernuak atzera egin eta pentsioen erreforma bertan bera utzi dezan. Emmanuel Macron presidentaren gobernuak aurrera eraman nahi duen pentsio erreformaren aurka egiteko milaka lagun kalera atera dira Baionan. Aurreikuspenak bete dira eta mobilizazio jendetsua egin dute. Beharko dute 2 urte gehiago egin lan eta ez gehiago irabazteko, 53 urte lan behar da egin eta hori denak ezin onartuzkoa dira. Eta ez da lehenik kutsa, ez da hutsa, ez da silo handirik eta orduan etzen bat ere presarik. Banaketan oinarritutako pentsio sistema ez dagoela arriskuan ohartarazi dute sindikatu guztiek eta horregatik ezerk ez duela justifikatzen hain erreforma bortitza nabarmendu dute. Adibidez, Frantziako azkeneko erreforma aurrera ateratzeko ematen diren datuak ezeztatzea aski erresa da, bakarrikan zenbakitara begiratuta. Alde batetikan historikoki aldarrikatu da segurantza sozialaren defizita eta Frantziako seguritate sozialeko defizita gutxitzen junda azken 5 urtetan, nahiz eta pandemia bat egon, horrek esan nahi du gutxiago gastatu dula edo inbertitu dula estatuak nolabait sistema hori atxikitzeko. Lab sindikatua ere batu da protestara eta bertan eskatu du erretiro hartzeko adina 60 urtera itzultzea 37,5 urteko kotizazioarekin eta gutxieneko soldataren araberako pentsioa aldarrikatu du gainera. Hurrengo egunetan ere bai aurreikusten alda ikusita gaurko manifaz jendetsua izan den eta gainera ze eguraldi txarrarekin izan den, badakigu ondoko egunak eta mobilizatuak egonen garera karrikan. Zeren egun bat ez da aski izanen erreforma hori borrokatzeko. Eragile politiko eta sozialak ere batu dira protestara, tartean Alda eta Euskal Herria bai. Elisabeth Born lehen ministroak aurkeztutako erretreten erreforma langile klasearen eta oroak herritarren eskubideen urraketa areagotuko du eta bermementuan enpresaria handiei eta botere ekonomiko handia duten sektoreei mesede eginez. Frantzia osoan mobilizazioak egin dituzte Parisko gobernuak aurkeztu duen pentsio erreforma geldiaraztea exigitzeko. Izan ere, protestek iritzia aldarazten ez badiote gobernuari datorren astean du onartzeko asmoa. Horregatik hurrengo asteetan mobilizazioa iraunkorra bilakatzeko asmoa dute sindikatuek.
Gauzak horrela Euskal Herri osoari eragiten dioten pentsioen erreformak abian daude, nahiz eta aurreko urteetan abiatutakoak ez diren oraindik erabat ezarri. Bere proiektua aurkeztu du dagoeneko Frantziako gobernuak esan bezala, eta gaurko protestagunak iritzia aldarazten ez badio, datorren astean du onartzeko asmoa. Maite Ubiria kazetariak aztertu du zer dagoen Europatik datozen agindu horien atzean. Pentsio publikoen sistema ahultzeko hartzen ari diren neurri ezberdinak testuinguru zehatza batean kokatu egin behar dira, ez? Adibidez, Frantziako azkeneko erreforma aurrera ateratzeko ematen diren datuak ezestatzea aski erresa da, bakarrikan zenbakitara begiratuta. Alde batetikan historikoki aldarrikatu da segurantza sozialaren defizita eta Frantziako seguritate sozialeko defizita gutxitzen junda azken 5 urtetan, nahiz eta pandemia bat egon, horrek esan nahi du gutxiago gastatu dula edo inbertitu dula estatuak nolabait sistema hori atxikitzeko. Orduan ez dago urgentzia bat eta ezin da zenbakiak eskutan aldarrikatu erreforma martxan jartzen ez bada egongo dela kolapso bat sistemarena, beti ere jokatzen dute argudio horrekin, oreka galdu dula sistemak. Begiratzen baldin badugu beste datu batzuk, ikusten dugu aberastasunaren sorrera gero handiagoa dela, aberastasunaren banaketa gero eta txarragoa dela, eta begiratzen baldin badugu azken Oxfam elkarteak adibidez eman duen azken txostena, 10 frantziar aberatsenak edo, ez hau da, fortuna handiak dituzten horiek iaz irabazi zutenarekin, posible izango litzateke frantziar familia guztien elektrizitate, gasa eta energia konsumo guztiak ordaintzea urtebetez. Hori da benetako errealitatea. Eta horri gehitu inbartzaio, sektore publiko pribatutik eragiten den presioa. Hau da, ahultzen baldin badire pentsio publikoa, gero indartsuago izango dire pentsio pribatuen funtsak eta banketxeek edo asegurantzek proposatzen dituzten produktu horiek. Zehazki, objektiboki adierazteko posiblea dela pentsio publiko sistema orekatua, justoa mantentzea, benetan eragiten baldin bada aberastasunaren banaketa eta benetan eragiten baldin bada nolabait gizarte oroaren aldeko politiketan. Eta turismoa, pandemia osteko ekonomiaren berreskurapenaren alor oso garrantzitsua izan da Euskal Herrian. Bestelako turismo mota bat, jasangarria eta irisgarria izango dena, da Nafarroako zein EAEko gobernuak azken urteetan indartzen ari diren formula. Gaurtik hasita igandera bitartean, Madrileko Fiturren nazioarteko turismoaren erakusleioa da Nafarroa. Jasangarriaren kontzeptua azaltzen saiatu garela, eta komentatu duten bezala, Fiturren dagoen Nafarroko estanean 11 aurkezpen egonen die, ekitaldi edo mai inguruak izanen die, eta 34 hizlari hartuko dute parte. Osakidetzako zuzendaritza nagusiak eta Donostialdeko esiko ordezkaritza batek bilera egin dute profesional sanitarioen erreklamazioei heltzeko. Medikuek esana zuten beraien helburua zela osasun saila hitzetatik ekintzetara pasatzea eta espero zutela batzarraren erantzuna ematea abenduan mahai gainean jarritako bost eskariei.
Eta denboralea ere albiste Euskalmetek alerta laranjatik abisu horira pasarazi du egoera, elur kuotak pixkanaka gora egiten du egunean zehara eta gaurko aurreikusita dago prezipitazioak euri giza etortzea. Asteartean larrialdi plan guztiak martxan jarri ziren. Nerea Garzia, konta iguzu. Elurrak Araba eta Gasteiz bizitatu ditu azken egunetan eta udalerri guztiak zuriz jantzi dira. Herritar gehienek garraio publikoa hartu dute, baina batzuek bizikleta hartzea erabaki dute. Kalera atera gara jakiteko Gasteiztarrek eta arabarrek nola jaso dute elurra. Bai, asko. Elurra asko gustatzen zait, eskiatzen dudalako. Asko gustuko dut, bai. Hori egiten duenean, pixkat, triste zaude baino, elurra egiten duenean, posik zaude, ez dakit. Dena oso poitxa dago, ez dakit. Askoz divertirgarriagoa da. Bai, unibertsitatera etortzen naiz, 3 urte daramat etortzen, eta urte hori ikusten hemen elurra, eta asko gustatzen zait. Bai, superpolita da. Hombre, bolaren bat dago handik, baina ez dakit. Elur gehiago egiten badu, agian elur muñeko bat egingo dugu, baina oraindik ez. Oraindik bakarrik bolazko peleak. Oinez, zere nik bizikletaz joaten naiz, eta orain ezin da bizikletaz joan. Normalean oinez juten naiz, Gasteizo txikia da eta leku guztietara oinez jun zaitezke. Gure autobusa ondo iritsi da, 9:00 eta 4:00 atera da, eta ez dugu arazorik izan. Ez ere, bizikletaz joateko edo arazoak, goizetan egoten dela bidegorria pixka bat elurtuta eta, baina bestela ondo. Lanera etortzeko arazoak izan ditut kotxearekin, baina, elurra. Edo oinez ere bai. Baina etorri zarete? Elurra da. Bakarrik bera. Me he caído 2 veces. Erori zara? Bai. Gasteiz gustatzen zait. Ez dut uste. Agian bai, baina ez dakit. Baina eguraldi ona, agian Sevilla edo Cádiz, eguraldi horiek. Hombre, agian eguzki gehiago egiten duen hiri batera, baina ni hemen ondo nago. Gustatzen zait. Esan bezala elur arriskua atzean utzi eta euri jasak izango dira protagonista gaur. 9:00 arte elurragatik alertapean jarraitu du Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroan arratsaldeko 6 arte egongo da indarrean eta uholdeak gertatzeko arriskua dagoela, horixe abisatu dute segurtasun adituek. Daukagu, eta hori normalien emanaldia, baina normaliza. Eta Euskal Herrian bada nobedaderik energia berriztagarriaren inguruan. Eusko Jaurlaritzak jakinarazi du, Labraza eta Sasetako proiektu eolikoek, Araban kokatzen direnak, aurrera segitzen dutela. Labrazak aldeko adierazpena jaso du ingurumen inpaktuari dagokionez, eta berehala emango diote Sasetari, horixe aipatu zuen sailburuak. Kezka piztu da baina, energia berriztagarrien lehen lurralde plan sektoriala onartu gabe dagoelako oraindik. Beñat Zaldua, Naizeko kazetariak emango dizkigu xehetasunak. Eguardion, Beñat? Zer nolako garrantzia dauka energia berriztagarrien lurralde plan honek? Zer suposatzen du ura onartu gabe proiektu berriztagarri horiek eraikitzea? Garrantzitsua da, ezin lurralde planek egiten duena da, ezin lurralde bat antolatu, esan non joan daitezken gauzak, eta sektorial baten kasuan, kasu honetan berriztagarrienen kasuan, bere lana da esatean non joan daitezken azpiegitura hauek eta non ez. Importantea da beti, baina kasu honetan agian sensibleagoa da, dagoen debate soziala eta dauden beldur batzuen inguruan, ezta? Non joanen diren seguruena beharrezkoak izanen diren eoliko horiek,
hori erabakitzeko ezinbestekoa da lurralde plan bat edukitzea. Bestela ikusten ari garena da, enpresa bat iristen da, proposatzen du iruditzen zaion tokian parke bat eta oniritzia jasotzen badu, listo, inolako planifikazio orokorri gabe, ezta. Gainea kontutan hartu behar dugu, oraintxe bertan berriztagarrien boom batean gaudela, ezta. Alde batetik krisi klimatikoaren kontrako planek, baina are gehiago, azken urte terdiko krisi energetikoak, presio nola egin bide, materia fosilak gero eta gutxiak gero eta eskasagoak dira eta gero eta garestiagoak, orduan mundu guztia, industrian eta ekonomian eta gobernuetan akordatu da berriztagarriekin, nolabait esateko. Eta kriston urgentzia sortu zaigu berriztagarriak leku guztietan jartzeko eta kasi edo nola. Bueno, arriskua da boom hau ez bada ongi antolatzen eta lurralde plan txukun batekin ez bada egiten, kaos bat izatea eta batutzen pixkat erraz ezan da, nahi duen tokian kasi jartzea bere aizerrota, ez da. Agerikoa da kezka hori gizartean, ez? Non kokatuko diren zehazki, haize errota erraldoi horiek, zenolako mendikateetan, zenolako herrien ondoan, ez da, agerikoa da, berriztagarrien aurrean badagoela, kezka hori, are gehiago, jakin da, ez, berriztagarrien plan hori gabe ari direla aurrera eramaten proiektuak, baina ezan beharra dago, hori egikaritzerako orduan, hartuko da herritarren iritzia kontutan, herritarrek parte hartuko dute plan hau egiterako orduan minat? Ez du itxura hondirik, ez da. Plana, prozedura martxan dago, ja. 2019an adostu zen legeak dagoeneko esaten zuen martxan jarri behar zela lurralde plan hori egiteko prozedura. 2 urte beranduago Tapia sailburuak sinatu zuen agindua, martxan jartzeko agindua, baina orain hemendik gutxira 2 urte beteko dira prozedura hori martxan dagoela. Hiritarren parte hartzea orain arte izan da nuloa, bere sailak bere webean konsultatzen bada, ikusten du ez, apartado bat bere webgunean, apartado bat dagoela, hiritarren iritziak eta aportazioak jasotzeko. Gero irakurtzen dituzu parte hartze prozesuen memoriak eta hortik ez da inor sartu, ez da. Ez da bat ere erraza parte hartzea horrelakoetan, behintzat norbanakoentzat. Gero egia da, agente desberdinek badutela beste espazio bat, euren iritzia plazaratzeko. Eta osartzen dira, bai enpresak, baina baita adibidez ekologistak martxan, edo beste talde ekologista batzuk. Baina azkenean esanen nuke erabakitze prozesu nahiko opako eta nahiko burokratiko eta nahiko pixkat gizartearekiko bizkarrez egindako prozesu bat dela. Orduan, eszeptikoa naiz. Baina honek ere esanen nuke bi alde dituela. Prozedura ez dago egina hiritarren parte hartzea errazteko, eta hori administrazioaren akats serioa da, eta hori mendatu beharko litzake, baina aldi berean uste dut hiritar bezala ez gaudela oso ohituta gure konsumo energetikoaren kargu egitera, ezta, nondik datorren, zenbat kontsumitzen dugun, nondik nahi dugun etortzea kontsumitzen dugun energia hori. Nik uste dut etorkizunerako bi aldeko administrazioek askoz gehiago erraztu behar dute eta sustatu behar dute parte hartze hori, baina hiritarrok ere badaukagu lana. Puntu hor da. Alde batetik egongo litzateke kezka hori, ez? Non kokatuko diren, zenolako ingurumen inpaktuak izango dituzten horrelako proiektu handiek geroz eta gehiago ikusiko ditugunak eta geroz eta gehiago etorriko direnak, baina baita ere ereduarekin, zenolako eredua dagoen mahai gainean, eta ez da kasualitatea Tapia andereak edo Tapia sailburuak iragarritako 2 parke eoliko hauek nork ezarriko dituen, ez? Zuzen ere Iberdrolaren esku dagoen Aizendar konpainia berriro ere eredu publiko-pribatu hori indartzen. Bai, hala da. Honek prebia behar du.
Eta Euskal Herrian, bai Nafarroan bai EAen gertatu den historia oso triste bat da berriztagarriekin gertatu dena. 80ko hamarkadako amaieran eta gehienbat 80ko hamarkadan bai EHN Nafarroan, bai Eolikas de Euskadi, bai Gamesa pribatu zen, baina aintzindariak izan ziren, baina ez bakarrik estatu mailan, Europan eta inkluso munduan. Nafarroako EHN-ek, Energia Hidraulika de Navarra publikoak, 2000 urtetan gutxian Financial Timesek emandako enpresa berriztagarri, munduko enpresa berriztagarri onenaren saria jaso zuen. Ez pentsa non geuden den. 2000 urtetako hasierako olatu pribatizatzaileak egin zuen EHN-eren kasuan akzionak erostea, Gamesa handiago batek erosi zuen, Siemensen, eta EAen, Eolikas de Euskadi, sortua zela erdia Euskadiko energia erakundearena eta erdia Iberdrolarena, Gasteizko gobernuak bere partea erosi saldu zion Iberdrolari, beraz, orain dena da Iberdrolarena. Aixendarrena ikusten dugunean, oso erraza da Eolikas de Euskadirekin akordatzea, ezta, eta orduan ikustut, gaur egun ez dago publikotik horrelako parkeak martxan jartzeko beharraina indar eta ezagutza esanen nuke, baina garrantzitsua da ere azken urtetako eskema publiko-pribatu hau gainditzea. Alegia, beharrezkoak izanen dira ziurrena enpresa pribatuekin akordioak eta elkarlanak, hori horrela da, eta realista izan behar gara horretan, ez? Eskatzea 100% berriztagarri publikoak nahiko komplikatu da bentsi bertan. Baina saiestu behar dena da, errentagarriak direnean, instalazio azpiegitura horiek errentagarriak direnean, erakunde publikoek zuagartitu, pribatuei eta azpiegitura horiek saltzea, eta guko egitea batetik diru askori, errentagarriak direlako, eta bestetik ere bat. Eta azkenean, azpiegitura estrategikoak dira, dugun bezala, eta ez dira geratu interes publikoa oso aztuta duten enpresa pribatuen esku. Hori da nik uste bermatu behar dena, eta ez esaten duke nahi daudela. Deitza eta Aixindar eta orainako Azaz eta Larrazako parkeek ez dute interdikitera bermatzen hori horrela. Barronka handiak hemendik aurrera, galdera asko eta baita ere herritarren partetik egiteko asko, baina zaldua, eskerrik asko gurean izategatik. Eskerrik asko. Baipatu berri dugu, kezka sartu delako Labrazako eta Azazetako proiektuek 2025erako martxan egongo direnak, eta bi instalazio hori ez gaine, ondoren aurreratuen egongo lirateken proiektua Arminonen egin asmo duten ekienea planta fotovoltaikoa litzateke. Une honetan, datuei begiratuta, Euskadik kontsumitzen duen energiaren 10% sortzen du, eta 2030erako 15% heltzea da Eusko Jaurlaritzaren helburua iturri berriztagarriak erabilita. Baina Euskal Autonomia Erkidegoan, bestalde, autokontsumaz ere hitz egin dezakegu. Egun, 55 energia komunitate daude, udalak, herritarrek, eta kasu batzuetan ere, enpresak inplikatu dira horretan guztira, 5.100 pertsona dagoeneko eta guztira 17 megabat instalatuta. Euskal Herriko Unibertsitateko ingenieritza doktorea da, baita Enedi ikerketa taldeko kidea da Koldo Martin Eskudero, eta pantailaren bestalboan daukagu. Eguerdion, Koldo? Kaixo, eguerdion. Zergaitik sortu energia komunitate bat? Nolako onurak dakartza energia komunitate batek? Arrazoiak hainbat egon daitezke, ezta? Orduan, arrazoi nagusi bat eta orokorrean jendea komunitate batera apuntatzearena esan ohi da ekonomikoa, ezta? Bat dago abantai ekonomiko oso handiak eta gaur egun edonori galdetzen baldin badiogu bere faktura elektrikoaren inguruan, ziurgazki interesa izango duela aurrezpen ekonomiko bat izatean, ezta? Komunitate baten, energetiko baten kide izatea, horrelako onura ekonomikoak badauzka, hori alde batetik. Eta gero bestaldetik ere badago ingurumenarekin erlazionatutako ikuspuntu bat. Azken finean badakigu guztiok aldaketa klimatikoaren asuntoa, berotegi efektua eta orduan jakin behar duguna da komunitate energetikoetan sortzen den edo ikusten den energia berriztagarrietatik eratorritakoa dela. Eta hortaz,
berotegi efektuaren gazen inguruan, emisioak nuluak izango lirateke ekoizpen prozesu horretan, ezta? Orduan, horiek izango lirateke bi abantai nagusiak, baina horretaz aparte beste hainbat abantai aipatu ditzakegu, ze azken finean ere sustatuko luke ekonomia lokala, ezta? Enpresa desberdinen arabera, ere komentatu dezakegu ere menpekotasun energetikoa ere txikituko litzatekela, ezta? Gure enpresa multinazionalak ekoizten duten energiarekiko eta horreko hainbat hobezpin daude. Era batean esan da, energia burujabetzarekin guztiz lotuta dagoen ekimen bat badela, energia komunitateak sortzearena, autokontsumoarena, baina horrelako komunitate bat sortzeko zer da beharrezkoa? Ekonomikoki bideragarria da gaur egun? Bai, ekonomikoki guztiz bideragarria da, baina kontutan izan behar duguna da, ekonomikoki bideragarria izateko kontsumitzen duguna, ekoizten dugun momentuan kontsumitu behar dugula. Hori da punturik garrantzitsuena, ezta? Orduan horretarako bi irtenbide daude, edo aldiuneko kontsumoa egitea, edo metaketa prozesu bat, ezta? Guk energia metatu dezakegu bateria elektriko baten bitartez, metatu dezakegu hidrogenoaren bitartez, metatu dezakegu termikoki, edo beste hainbat modulu erabilita, ezta? Orduan garrantzitsuena da hori, kontsumoa eta ekoizpena bat gutxi gorabehera etortzea edo metatzea. Metatzearen asuntoa, pizkat garaztitzen dugu gure prozesuak. Orduan, lehen aipatu dituzun zuk plata fotovoltaikoen kontua izan ohi da komunitate energetikoetan gehien erabiltzen dena, ezta? Orduan, azken finean, guk ekoizten ari gara elektrizitatea, eta elektrizitate hori erabili dezakegu aipatu duzun komunitateetan parte hartu dezakete edo etxebizitzak, edo parte hartu dezakete udaletxeak, edo parte hartu dezakete enpresak. Orduan bakoitzak daukan kontsumo elektrikoaren arabera, hortik erabili dezakegu energia guzti hori. Beraz, ziur asko, eta lehen aipatu duguna, edatzen ari diren proiektuak direla, edatzen ari diren komunitateak, eta geroz eta gehiago ikusiko ditugunak Euskal Herrian ere. Gai konplexua, baina gako guzti hauek lotuta, eskerrik asko, besterik gabe, hurrengo arte Koldo, eskerrik asko. Bale, zuei, venga, agur. Eta gaizatatuko dugu, gaurkoan Danborradako dena prestagoelako San Sebastian egunaren bezperan, hain zuzen Donostian eta Azpeitian San Sebastian egun handirako dena prest. Inoizko San Sebastian egun jendetsuena izango dela aurreikusten dute, pandemiaren etenaldiaren ostean. Eta gaur ostegunero bezala musika zuzenean saioak dakarren ari begira jarriko gara. Eguerdion, Koldo Otamendi. Eguerdion. Neomak izeneko taldea gaur protagonista. Nortzuk osatzen dute taldea? Alaxe da, bai, Neomak talde izango da gaurko musika zuzenean saioko talde protagonista, eta talde berria izan arren esan daiteke bertako musikariak badutela eskermenturik euskal musika gintzan, ez? Beraiek aurretik sorginak izan ziren, Kepa Junkeraren alboan aritu izan ziren bere bandan jotzen, eta bakoitzak bere aldetik trikiti munduan esperientzia handiko bidea egina dute, ez? Txapelketetan aritu izan dira, plazaz plaza aritu izan dira, jotzen trikitia eta panderoa, eta egun Neomak izeneko egitasmoan murgildua daude. Aurretik bidea egin dute musikariak beraz, 7 emakume direla ere aipatzekoa, ezta? Neomak taldearekin zer nolako asmo dituzte? Bai, 7 musikarik osatzen dute taldea, esan daiteke trikiti mundutik datozenak direla denak, pandero eta trikitea jo izan dute urteetan zehar, eta egitasmo berri honekin uztartu dute alde batetik beraien mundu naturala, trikitixaren mundu hori, eta bestetik gaur egun erritmoetara murgildu direla, o gaur egun
erritmoetan murgildu direla, ez? Neomeaken topa dezakegu trikitiaren tradizioa eta elektronikaren garai berrietako erritmoak. Bi munduiek uzartu dituzte taldearen sorreran. Eta aurreko urtean, disko berriak grabatuta, oraindik ere lanean, beste abesti batzuetan eta bien bitartean, oholtza gainean dira dagoeneko baita ere, ezta? Bai, pasaden urtean grabatu zuten Aritz Arregiren agindupean bere estudioan eta produkzioan Jimbo Pérez Páez aritu zen eta bien artean osatu dute disko izango zena eta geroztik taldea agertokietan da disko aurkezten, aritu izan dira festival handietan, herriko jaietan eta egun aretoetako biran murgilda daude. Proposamen ausarta dela esan dezakegu, beti ere bi munduak uztartzea gauza interesgarria da, trikitiari beste kolpe bat eman diote aurrera begira gaur egungo giroetara bideratzeko eta esan bezala proposamen interesgarriak gaur gauean zuzenean ikusteko aukera izango zuena. Horixe beraz, Neomak taldea ezagutzeko aukera paregabea gaurkoan, musika zuzenean zaioan gaueko 10:00 aurrera, eta noski, nahieran ere beti bezalako Dotamendi, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Talde honen hemen, bideokliparekin utziko zaituztegu, eta jarraian itzuliko gara, eguneko elkarrizketa nagusiarekin, Leixuri Arrizabalaga, EAJaren legebiltzarkidearekin izango gara, orain arte. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Soinu joleak plazara datoz, oiu ez lagunduta. Nire begia kriskitina iso, zeharo txundituta. Musika ozen gizonek txalo, ama etxean sartuta. Kantua laien atzean amaika, inposak eta ezkutatuta. Musika ozen gizonek txalo, ama etxean sartuta. Jaia kondena bihurtu liteke, kate astu nauei lotuta. Kanpoan notza dagoeneko, eguna itzali da. Ni bitartean ispiluari, parez pare begira. Ile askatu, gona altxatu, talotxaz berantzatira. Nik zu eder ikusten zaitut baina, arauak ala omen dira. Ile askatu, gona altxatu, talotxaz berantzatira. Pekaturik handiena ote da, norberarekiko desia. Pekatu entzamak zenbat irauten dudanuaren bidean. Konfesatuko naiz pekatuz pekatu iritzi bakoitzean. Pekatu entzamak zenbat irauten dudanuaren bidean. Konfesatuko naiz pekatuz pekatu iritzi bakoitzean. Iespentzako egun handia, heldu da azkenean. Amonaren brotxea dirdirka, darama bularrean. Bihotza utxik, barrenak eze, haren begiak parean. Ez daki nola maitatu behar den, lotura baten izenean. Bihotza utxik, barrenak eze, haren begiak parean. Bere buruan maitatzen sekula, erakutsi ez diotenean. Bestentzako egun handia, heldu da azkenean. Amonaren brotxea dirdirka, daramat bularrean. Bihotza utxik, barrenak eze, zure begiak parean. Ez dakin nola maita zaitzak edan, lotura baten izenean. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari ate irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin daukagu, Leixuri Arrizabalaga, EAJaren legebiltzarkidea, eguerdion. Eguerdion. Beno, denboralea izpide izaten ari da egunotan ezta, negu eguraldi betea heldu delako Euskal Herrira, eta elurraren ondotik uholdeak izateko arriskua ere mai gainean orain.
Bai, eta elurraren aurretik ere uholdeak izan ditugu, astenetan bertan, nire herria behintzat, Butroi errekaren ondorioz, inkomunikatuta iaia egonda. Elurteak, niri benetan postala gustatzen zait, ni oso elur zalea naz, baina egia da, bestelako ondorio batzuk ere ekartzen dauzela. Hain zuzen ere, ni atzo, legebiltzarretik batzar batetik bueltan entorrela, Gasteizeko irtera horretan, ordutxu eta piko itxaroten geldi egon behar izan nintzen, ez? Azkenean, horrelako elurtek eta horrelako arazoak sortzen dituzte, abiadan gero garbitu zuten errepidea eta ondo heldu ahal izan nintzen etzera, baina horrelako arazoak ekartzen dituzte. Anekdotaz aparte, negua oindala asko, hasi izan, asko, behintzat hilabete luze bat bai, eta berandu datoz, elurte hauek, berandu dator, bere bai euria, Gabon jai hauetan izan dugun eguraldi zoragarria, natibidade egunean, eguerdean danok bermuta eguzkitan hartzen, ez da normala izan, gero eta normalagoa izan arren, igual egongo dira beste, ni baino gazteagoa direzan beste belaunaldi batzuk, ez, horrela ezagutu dutela, edo elurra gitxi ezagutu dutela Euskal Herrian, baina hori ez da holan izan, eta nik uste dut bromaz aparte eta postal idilikoetaz aparte gai garrantzitsu bateri eutxi barriakola, eta hori da aldaketa klimatikoa. Eta honetan, guk gizakiok, kulpa handia daukagula, ez da, gure esku hartze horrek ondorio larriak izan ditzakelako, gure planetarentzako, gure etxearentzako. Denboraleaz aparte eguneko arreta puntu nagusia ipar Euskal Herrian da, Emmanuel Macron, Frantziako gobernuburuak aurrera atera nahi duen pentsioen erreformaren aurka kalera atera direlako, ez bakarrik ipar Euskal Herrian, Frantzia estatu osoan, ez greba eguna dutelako, eta aste honetan bertan ere, Euskal Herriko pentsioen mugimenduak 5 urte eman dituelako kalean, ez? 5. urte urrena ospatzen ari da, hain zuzen ere Madriletik datorren erreforma horien aurka baita ere, ez? Euskal Autonomia Erkidegoan herritarrek jasotzen duten pentsioa neurrizkoa dela iruditzen zaizu? Neurrizkoa dela iruditzea, ez da neurrizkoa dela ala ez iruditzea. Kompetentzia non dagoen edo fokoa zentratzea guk gureko neuke, egia da, kompetentzia hori guretzat hemen Euskadin izatea, eta guk lantzea sindikatuekin eta bertan zerbait esateko daukaten eragile guztiekin pentsio horiek zehaztea. Pentsioak duinak izan behar dira, bai? Pertsona orok, bere bizitzan zehar gogor lan egin eta gero deskantzu epealdi horretarako eskubidea dauka eta horretarako soldata edo pentsio duin bat behar izango du. Guk jarraitzen ditugu pentsio dunen aldarriak, 5 urte luze hauetan zehar jarraitu egin ditugu, lagundu egin ditugu, baita ere, beraien aldarri horietan, baina batzutan forma, modua edo lekua ez da guretzat behintzat egokiena izan, fokoan Madrilen jarri beharrean, hemen Euskadin jarri baidalako, eta lehen esan dudan bezala, tamalez, gu ez gara eskumendunak gai honetan. Gureko geunke Espainiar estatuak, bere lanak egoki egingo balitu gai honetan baita ere, eta afera hau, urte askotako afera da, behingoz, honi behintzat behingoz irtenbide bat topatzea, irtenbide duina, irtenbide adostua, eta niri gaur egunean gehien larritzen nauena da pentsioen bermatzea. Horien bermatzea gaur egunean, eta guazen hitz egitera, guazen jarrera alderdikoiak alde batera iztera, eta aurrera pausu horiek ematera. Hala ere, egia da, ni Frantzian egonda nago inoiz bertan manifestaldietan, eta bertako sindikagiltza eta manifestazioak, eta horrelako eragileak oso modu bortitzean egiten dira. Nahiago dut egia esan, hemen Euskadin, aldarriak sendoak dira, baina askoz ere lasaiagoak izaten direlako. Indarkeria matxistari buruz ere, gaurkoan hain zuzen Eusko Jaurlaritzak biktimentzako arreta hobetzeko erakunden arteko 3. akordioa onartu duelako, ezta? Zein da apustua? Bai. Nik uste dut apustua hemen Euskadin pasadan urtean 2022ko martxoaren 3an onartu genuen berdintasun legearen moldaketa hori da. Honek
esartzen du zein dan helburua, eta gainera titulo aldatu genuen, titulo honi gainera jarriz gizon eta emakumeen arteko berdintasuna, gehi, indarkeria matxistari gabeko bizitzak nahi genituela, ezta? Jasotzen zuen titulo horrek. Beraz, helburua finkatuta dago, indarkeria matxistabako gizarte bat nahi dugu. Tamalez ez dugu lortu, 2022 oso gogorra izan da, indarkeria kasu eta maitzen inguruan, eta 2023 hasi berri duguna ere ez da izaten egia esan oso positiboa, ez? Aspektu horretan, indarkeria kaso bat egonda, jada ezin gara erlajatu. Baina egia da baita ere euskal erakundek eta euskal esango dut kasu honetan, euskal erakunde guztiak hauek iritzeko lanean ari direla, konpromeso sendoa dutela eta benetan sinistuta daudela. Gaitz honi aurre egin behar zaiola. Gaitza dalako kasua da emakumeak erailtzen ari direla emakume izateagatik. Eta premisa honetatik ez bagara irtetzen, ezin izango diogu erantzun on bat emon. Diagnostikoa egin beharra bada, oinarria hauze da, indarkeria existitzen dala, estrukturala dala eta generoa dauka, biktima emakumea dalako. Bestelako biktima batzuk, bigarren mailakoak eta barregon daitezke, baina biktima printzipala emakumea da, eta honi aurre egin behar zaio, dauden baliabide guztiekin. Eta hirugarren akordio hau horietariko bat da. Azken finean, biktimei arreta eta laguntza emateko koordinazioa beharrezkoa da. Ez bakarrik erakunde ezberdinen artean, erakunde bertan baitan dauden departamentu ezberdinen artean baita ere, adibidez Jaurlaritzan hor daukagu osasun saila, baita ere gizarte politiketako saila, baita ere hezkuntza saila, segurtasun saila, guzti horien artean lan partekatua egon beharra dago eta baita ere koordinazioa. Jaurlaritza eta aldundien artean, Jaurlaritza aldundi eta udalen artean, bestelako eragile batzuek ere parte egin dute, mugimendu feministak ere badauka bere espazioa, akordio honetan, kontsultiba bezala, emakunde hor daukagu, bere lidergo horrekin jarraituz, elkarlana funtseskoa da. Eta errekursoak baita, eta nik uste dut, Euskal Gizartek berriro ere diot, demostratu dutela, beraintzako garrantzitsua dela, ez bakarrik horrelako baliabide pertsonalak jarriz, baita ere baliabide ekonomikoak jarriz. Alde batetik biktimen behar izan horiek detektateko eta erdigunean kokatzeko, baina baita ere ez fokua erasotzaileen jartzen hasteko, ez da? Bai, azken aste hauetan, ikuspuntu ezberdin batez, mai gaineratzen ari da. Gai honen inguruan aspaldi hitz egin izan da, mugimendu feministatik etorri izan den aldarria edo eskaria izan da, emakunderen barnean ere bai, gure erakundetan ere hausnarketak egin izan dira, egia da gai honen inguruan gu eskudunak izan arren beste lege orokorra Espainiar estatutik datorrela baita ere, eta paradigma bertatik ez bada aldatzen guretzako zailagoa izango zala, bide hori jasotzea. Paradigma aldatu dela ikusten da, eta orain guk hemen gure baliabide guztiak, protokolo guztiak eta aldatu egin beharko ditugu paradigma berri honetara moldatu izateko. Nik egok ikusten dut eta positibo ikusten dut, azken finean biktimaren rebiktimazio bat jasatzen ari izan, azkenean biktima zara eta ganera zuk zaindu behar duzu zure burua eta ganera zu zara norbaitekin, norbait lagundua ibili bar zarena, 24 orduz, eta non dago bien bitartean erasotzailea bere bizitza modu aske batean egiten, Orduan, guk bai ikusten dugu egoki, orain jarduteko aldaketa bat da, eta orain indar guztiak aldaketa horretan jarri behar dira, eta dana egoki egin daien. Egunotan ere zer esan eman du, ezta? Gaztela eta Leonek aurrera eman nahi duen abortatzeko eskubideren aurkako neurri horiek, nola jarraitzen ari zarete gaia? Bai, zer egia esan bitu lehen esaten duen Euskal erakundeak, zorionez, bestelako erakunde batzuk daude Euskaditik kanpo, horrelako imagina eta horrelako adibideak emoten dituztela, eta malgarria da. Hau emakumeen kontrako eraso bat da.
eraso zuzena ganera. Abortuaren legeak jasotzen duena honen inguruan da, bere haurdunaldia eten nahi duen emakume horri, amatasunaren aldeko informazioa emango zaiola, laguntzak eta barri izango dituela. Hori baino ez. Gaztela eta Leongo boxek planteatzen duen guzti hau eskubideen urraketa bata, legea ez betetzea da ganera, eta uste dut guk honelakorik ezin dugula onartu, eta zorionez dut ez dugula onartzen hemen Euskadin apustu egin dugu aspalditik, legebiltzarrean ere, bai daukagu talde berezi bat, emakumeen sexu eskubideen eta reprodukzio eskubideen aldekoa, eta bertan bermatu behar duguna, eta gure gizarteak jaso behar duen mezua, hau da, emakumeak daukatela eskubidea ama izateko edo ez izateko, eta erabaki hori modu librean hartu al izateko, eta gainera segurtasunez hartu aldezaketela erabaki hori, eta duintasunez. Ez da erabaki erreza abortatzea, eta gainera horrelako exigentziekin, emakume pairatzen duten zaurgarritasun hori bikoiztu egiten da, ez da onargarria. Gaizadatuko dugu Madriletik etorri den beste neurri batekin edo beste proposamen batekin, eta hori izan da errefuxiatuak hartzeko nazioarteko zentro bat eraikitzearena Gasteizen. Eusko Jaurlaritza aurka agertu da Madriletik etorri den erabaki honen aurrean, zer gertatu da, zergaitik? Bai, Eusko Jaurlaritza bakarrik ez, Arabako Foru Aldundia eta baita ere Gasteizko udala erabaki honen kontra jarri da. Arrazoiak bi dira, eta nik uste dut gainera pisuzkoak direla. Lehenengo eta behin, Espainiako estatuak erabaki hau alde bakotasunez hartu duela, eta ez dala konsultatu erkidegoarekin, ez da udalarekin, ez da aldundiarekin, proiektu honen inguruko ezer. Eta bestalde batetik, eta oso garrantzitsua baita ere, ez da galdetu gure eredua ezberdina izan da, eta hori badakite. Euskadi harrera herria da. Guk hemen badaramatzagu urteak harrera egiten errefuxiatuei eta asiloa berduten pertsona horiei, eta guk hemen daukagun ereduak guztiz, behintzat Espainiar Estatuak planteatzen duenarekin guztiz kontrakoa da. Guk hemen zer bermatzen dugu, zeren aldeko apostua egiten dugu, norbanakoaren beharrizanei aurre egitearena. Eta Espainiatik datorren proiektu honetan kolektibidadearen printzipioa ezartzen da. Guk uste dugu pertsona hauek kanpotik etorri behar izan dutela oso egoera larrietan, oso egoera latzetan, atzean utzi behar izan dutela dana, ez bakarrik materiala, kasu askotan familia, gauza ugari, eta pertsona horiek, bakoitzak, beharko du, bere laguntza eta bultzada banakakoa, eta ez kolektiboa. Hori da gure apostua, eta hori da guk hemen egiten duguna eta egin nahi duguna. Eta horrelako proiektuak ez dute laguntzen, hori horrela izan dagoen. Besteak beste eta atzo gertatutakoa ikusita, berri hori mahai gainean jarri duzuek Gernikako estatutuak betetzea, transferentziak, behingoz leku aldatzea, esku aldatzea, besteak beste migrazioaren gainekoa, horrek zein nolako aldaketak ekarriko lituzke? Gure eredua ezarri alizatea hemen Euskadin. Nik ez diot hobeagoa denik ala ez, baina gurea da. Eta orain arte funtzionatu egin duena. Eta gainera Euskal Gizarteak babestu egiten duena. Horrelako kasuetan aurkitzen garen bakoitzean Euskal Gizarteak erakutsi du zer nolako solidarioak garezan, zer nolako harrera egiteko kapazitatea daukagun, eta gainera ikusi dugu gure erakundek ahalmena daukatela, harrera hori egiteko eta ondo egiteko. Eta kanpotik datozen pertsona horiek gure gizartean, modu egokian gizarteratzeko. Transferentziek zer esan nahi dute? Hurbiltasuna, azken finean, nork daki hobetoen guk hemen zer behar dugun.
Eta horretarako dira transferentziak, lege organiko baten ez betetzea dela aparte utziaz, eta aparte utziaz, baina bere garrantzia izanik. Transferentziak hori dakartzate, hurbiltasuna, eta guk hemen gure gauzak hobetu kudeatu ahal izana. Bien bitartean, Espainiako gobernuak, naiz eta gure alderdeak, EAJak, Sánchezekin 2019 urtean transferentzi hauen agenda kalendarioa edo danadalakoa onartzea, gaur egunean oraindik bete gabe dagoela eta guiak antzatzen ari garela. Gernikako estatutua betetzea ez da kromo partida bat, ez da karta joko bat, legea betetzea da, guretzako guztiz garrantzitsua gainera, guk hobeto bizi nahi dugu eta uste dugu hau, transferentzia guztia gure esku egonda lortu dezakegula. Baina lehen esan dodanagatik, ez hobeagoak garelako, baizik eta hurbiletik gauzak hobeto egiten direlako, gauzak ezagutzen direnean. Beste kudeak eta bati buruz, Osakidetzari buruz, hain zuzen ere, Donostialdeko Estian sortutako krisia bideratzen hasia dela esango zenuke? Bai, nik gainera aspaldi abiarazia dela esango nuke. Hasieratik esan dugu, hemen irtenbidea elkarrizketa dela, nik hainbat lekutan esan dut, eta horrela gertatzen ari da, ez da? Elkarrizketa atzo, batzarra egon zan baita ere, eta nik uste dut, parte hartu zuten, parte guztiek, hau berretxe ahal izan dutela, ez da? Hasi direla, apurka-apurka, aurrera pausuak ematen, haman komuneko puntu horiek ez aztertzen, eta behintzat tunelaren bukaerako argi hori ikusten hasia dela. Ez da erraza, Osakidetzak 31.000 pertsona ditu plantillan, Euskadin dagoen enpresarik handiena da, eta enpresa guztietan gertatzen den moduan arazoak daude, eta arazo horiek konpondu egin behar dira, eta horretara daude, bai zerbitzu buruak, baita ere Osakidetzako zuzendaritza, eta osasun saila eta Eusko Jaurlaritza osoa, ez da? Konponbideak aurkitzeko asmoz. Bada esaten duenik dena den Osakidetzan dagoen krisia sakonagoa dela, ez? Ematen den arretarekin lotuta, itxaron zerrendako soluzioak direla, atzerapenak badaudela, herritarren artean dagoen sentsazioa da, agian behin izandako Osakidetza hori gaur egun ez dela berdina. Bai, itxaron zerrendekin arazoak daude, hori egia da, eta nik uste dut ez dela inoz hori izkutatu nahi izan, baina arazoa ez da hori, arazoa askoz ere sakonagoa da. Eta pandemia batetik irtetzen ari garela oraindik. Eta erronka berriak dituela gure gizarteak, ez bakarrik Osakidetzak, gure gizarteak baita ere. Gaixo gehiago ditugu. Gure biztanleria gero eta zaharragoa da, zaharkituagoa dago. Gaixotasun kroniko gero eta gehiago ditugu. Azpiegitura berriak ere bai gero eta gehiago. Ikerkuntzarako gero eta diru gehiago jartzen da, eta ikerkuntza gehiago beharrezkoa da gainera. Eta honi lotuta, berriro diot, pertsonala, beharrezkoa dela, espezialitate batzuk faltatzen direla, guzti honi lotzen badiozu, oraindik pandemiatik urten berri edo urtetzen ari garela, sakoneko arazo batekin aurkitzen gara. Horrek ez du esan nahi, guk beti ezagutu dugun Osakidetza ez dela bueltatuko. Horrek esan nahi du, egoera honetan, Osakidetza eta osasun saila birformulatze plangintza bat antolatzen ari dela. Arreta gero eta hobeagoa izan dadin, arreta optimizazio plangintza batetan sartuta dago oraintxe bertan, etorkizuneko erronkak horiek dira, zerbitzu kartera berria dauka Osakidetzak, osasun mentala, hainbeste hitz egiten dugun osasun mental hau baita ere zerbitzu karteran sartuta dago. Guzti honi forma eman behar zaio, eta forma ematen zaion bitartean, apurka berriro ere jenteak ezagutu izan duen Osakidetza hori ezagutuko du. Itxaron zerrendak ez dira oraindik 2019 baino lehenagokoak, pandemia aurretekoak batzuk adibidez, erraz bueltatu ahal izan dira lehengoko zenbaki horietara, beste batzuk ez hainbeste espezialitatezkoak, adibidez, espezialista falta daukagu baita ere. Orain, 919
postu barri urtengo dira Osakidetzako, eta guzti hau 2023ko aurrekontuetan jasota dago. Nik uste dut jendeak argi izan behar duela arazoa tamainuzkoa dela, konponbide bat jartzen ari dela bai saila eta bai Eusko Jaurlaritza, eta konpromiso horrek ezin duela dudarik izan. Nik uste dut adibiderik argiena dela 2023ko aurrekontua. 2023ko aurrekontuak, Osakidetzak edo Osasun Sailak, 4.600 milioi euro ditu aurrekontuan. Inoz izan den aurrekontorik handiena. 2.100 euro pertsonako inbertitzen dira hemen Euskadin osasun arloan. Lehen esan dudan bezala, ia 1.000 pertsona gehiago plantillara, 30.000 profesional ditu Osakidetzan lan egiten. Konpromisoa sendoa da, aldeko apostua sendoa da baita ere, baina, arazoak gertatzen dira eta horiek konpondu egiten dira. Eta horretan ari da Osasun Saila. Pazientzia eskatzen diezue beraz herritarrei? Bai, pazientzia danok behar dugu. Hauek ez dira egun batetik bestera konpontzen diren arazoak, bere hausnarketa behar dute eta bere aldaketak egin eta gero ikusi nola doan. Osasun hitz egiterako orduan askotan pazientzia eskatzea zaila egiten da. Osasuneko arazoak direlako, eta osasuna eta bizitza batzutan dagoelako tartean. Bai, eta hori gainera danoi afektatzen jaku, osasun arazoak nik ere bai ditut, frogak, familia artekoak, eta kasu batzuetan oso esperientzia onak izan ditut, pandemia honetan eta pandemiatik irtetzen garen sasoi horretan, eta beste batzuk ez hainonak, baina bai, nik eta mundu guztiak denok izan beharko dugu pazientzia hori, baina nik uste dut, honek berriro ere aurrera egingo duela, eta gizarteak orain daukan sentsazio hori atzeraka egingo duela. Nik uste dutanok ohartu behar garela, gizartea aldatzen ari dela. Gure behar izanak aldatzen ari direla, eta administrazioa ere ezberdina dela. Orain egin behar duguna da, 3 pieza hauen arteko uztartzea, nola sendotzen dan, pintzat ez hausnartzea, baizik eta martxan jartzea. Euskarari buruz ere, azken aldian ikusten ari garelako, baina eta berriro nola hartzen ari diren erabakiak auzitegietan Euskararen gainean, ez? Zer deritzozue, dekretuak aldatu behar dira edo zerkari du utz egiten beti Euskararen gainekoak epaitegietan amaitzeko? Bai. Legeak eta araudiak eta bar naiz eta argiak izan, eta nik uste dut Euskararen erabileren inguruan argia dela, hau da, Euskara hizkuntzako ofiziala da hemen, eta beraz, Euskal herritar batek administrazioan Euskaraz egiteko eta Euskaraz erantzuna izateko eskubide osoa dauka. Hori horrela izan da, epaileek batzutan, gainera kasu asko ikusi izan ditugu, bestelako erabaki batzuk hartzen dituzte. Gu ez gaude ados, honelako erabakiarekin behintzat, errespetatu egin behar dira, epaien ebazpenak, baina guk defendatzen jarraituko dugu. Lehen esan bezala, Euskaldunok eskubidea daukagula, Euskaraz bizitzeko, eta administrazioak hori bermatu egin behar duela. Beraz, hizkuntzaren erabilera, hizkuntza jakitearen akreditazio hori eskatzen jarraituko da administrazioaren partetik. Ikusiko da, ze funtziorako eskatzen dan, ze lanetarako eskatzen dan, baita ere garrantzitsua da tokiaren testuinguru linguistikoa zein dan, kontuan izatea, eta bar, baina Euskaldunok, lehen esan bezala, eskubidea daukagu. Administrazioan euskarazko harreman bat izateko, eta beraz hori bermatuta geratu behar da. Legealdiaren amaieran sartuta gaude, nolabait esateko, eta hitz egin dugu elkarrizketa honetan zehar, ez da zenolako garrantzia duen eskumenak hemen izatearena, uste duzu, denbora edo tartea izango dela, edo behintzat behar hori ikusten duzue, borondate hori badaukazue berriro ere autogobernu ponentzia berraktibatzeko? Gustatuko litzaiguke. Egia esan, Eusko Alderdi Jeltzaleak ez dauka autogobernu ponentzia hori kajoi batean gordeta beteirako. Gure asmoa hori kajoitik ataratzea da. Baina errealistak bagara,
uste dugu orain unea ez dela kanpora begira eta ez dela barrura begira. Alde batetik, Espainiar estatua daukagu, Sánchez beste klabe batean dago, bizta beste leku batean dauka, elekzioak gora, elekzioak bera, eta gurekin hartutako akordio horrek astuta ditu. Eta momentu honetan, naiz eta guk sakatu ez ditu aurrera eramango. Guk, sinatuta geneukan berarekin baita ere, lurraldetasunaren hausnarketa hori abian jartzea, gure eskariak oso errezatira, voluntade kontua baino ez da, eta hauek dira, naziokotasun hori kontuan ebaintzat hartzea, bilateralidadea, arbitro neutral bat izatea, eta erabakitzeko eskubidea. Ez da posible izan, ez dugu uste hurrengoko hilabetetan posible izango danik. Eta gero bestalde batetik, guk hemen ere bai, barne mailan landu egin barritugu gauzak, abertzaleak garen alderdien artean, edo bintzat euskal alderdien artean ez. Ta pena bat da, legebiltzarrean ponentziak lan majoa egin zauelako, hilabete pilo bat eman izan dituzte, eta hor lan oso garrantzitu eta interesgarri bat dago, adituek egin zuten beraien txostena. Hor, baditugu gainera identifikatuta taldeen artean amankomunean ditugun puntuak, eta amankomunean zeintzuk ez ditugunak. Horiek saihestu, edo horiek eztabaidatu, edo horiek adostu beharko genituzke. Ezer egin aurretik Espainiako estatuarekin, bestela esan ezer posible izango. Eta oraintxe bertan ere ez da momentua horretarako. Euskal Herria Bildurekin, bestelako elkarrizketa batzuk eta egin behar ditugu, nik uste dut baita ere Euskal Herria Bildu errealismora hurbildu behar dela apur bat egoera zein dan, eta ikuspegi errealistago bat azaldu behar duela, eta baita ere Euskal Alderdi Sozialistarekin bestelako lanketa bat egin behar dela baita ere, oso urrundu da, asko urrundu da, parkatu, idea honetatik, eta berriro ere hurbiltzea posible izango litzateke, baina momentu honetan ez, orain ez da momentua, eta guk egindan lan guztia eta gero, eta egin beharreko lan guztia egin eta gero ez genuke aukera galdu nahi. Beraz, momentu edo unerik egokiena ikusi nahi dugu, hau aurrera urten dadin, hori bai dalako gure asmoa eta desidatzen duguna. Eta gero bestalde batetik baita ere, gizarteari begira. Gernikako estatutua onartu zenean, gehiengo handi batez, bestelako sentsibilizazio edo bestelako nahi edo bestelako desioak zeuden Euskal Biztanlerian. Gaur egunean, nik ez nuke esango hilda daudenak, baina bai bintzat lokartuta. Eta horiek ere bai berpiztu beharra dago. Beraz, danok daukagu lana egiteko. Lan hori egin eta gero, une egokia agertzen danean, atarako dugu. Hori bai dalako gure desioa. Bale, Izuri Arrizabalaga, Aiotaren legebiltzarkidea, eskerrik asko beste behin Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Zeuri. Horren arte. Tarte bat hartuko dugu eta jarraian itzuliko gara egunero bezala solasaldiari ekiteko. Gaurkoan gurekin izango ditugu Zurine Rodriguez eta Maialen Ferreira, orain arte. Eta gaur Hamaika Telebistan bizi musika saioan gure bideoklip berria norabiderik gabe aurkeztuko dugu. Espero dugu zuek gustokoa izatea. Bueno!
Norabiderik gabe, zoriontasunaren bilaketa honetan. Hala ere zailago daukate, errepresiotik datorren biztanleria. Norabiderik gabe, zoriontasunaren bilaketa honetan. Hala ere zailago daukate, errepresiotik datorren biztanleria. Non geratu da gure gizartearen lotxa iturria. Egoera latzetan bizi dira, gure arraza berdinekoak ez baitira. Respect a human, not a bad man. Over unity for each and everyone. Many people hate kill me, no understand. I'm fighting like a warrior, fit them fire ban. Free brothers and sisters, smash up the empire. Everything grease. So take your time, come on see us playing this Jamaican style. The steady rockets come and let's leave Babylon. Non geratu da gure anaitasuna. Nora joan da gure arteko errespetua. Non geratu da gure anaitasuna. Mundu hau ez dago personaia romantiko ontzat egin da, ez? Oso pragmatikoa da mundua, ez? Eskakizun laboral handia daude, ekonomikoak, ezagit, ez? Produzioaren gurpilan sartzeko premia handia dago, orduan erromantizismoa ez da bat ere, ez? 21. mendekoa, ez? Eta gunero bezala, gaurkoan ere solasaldiari ekiteko prest, gaurkoan gurekin Maialen Ferreira alde batetik, eguerdion. Eguerdion. Eta Zuriñe Rodríguez ere gurekin, eguerdion. Eguerdion. Nola ez, eta eguneko arreta puntu nagusira begira jarriko gara, Ipar Euskal Herrian egiten ari diren greba horretara, estatu frantziar osoan eratzen ari den greba horretara eta zuzen ere pentsioen erreformaren aurka. Macronek aurrera eraman nahi duen pentsioen erreformaren aurka. Eta besteak beste, aurrera atera nahi dituen neurriak dira erretiro adina 64 urtetik 67 atzeratzea, eta baita ere erretiro edo pentsio osoa kobratzeko 53 urte lanean igaro izatea. Emmanuel Macron presidentearen gobernuak aurrera eraman nahi duen pentsio erreformaren aurka egiteko milaka lagun kalera atera dira Baionan. Aurreikuspenak bete dira eta mobilizazio jendetsu egin dute.
Beharko dute 2 urte gehiago egin lan, eta ez gehiago irabazteko, 53 urte lan behar da egin, eta hori denak ezin onartuzkoa dira. Banaketan, oinarritutako pentsio sistema ez dagoela arriskuan adierazi dute sindikatuek, eta ezerk ez duela justifikatzen hain erreforma bortitza. Eta ez da lehenik kutsa, ez da hutsa, ez da zilo handirik, eta orduan etzen bat ere presarik. Eta sistema kinkalarrian dela, hori ere ez da realitate bat. Frantzian langileen kotizazioek ordaintzen dituzte erretiroan dauden pentsioak, bizi esperantza igo denez, oreka arriskuan dagoela dio Parisko gobernuak. Hala Elisabeth Bornele ministroaren esanetan, pentsio reformaren helburua da egungo sistema zaintzea. Baina datu horiek ezeztatu dituzte askok. Ematen diren datuak ezeztatzea aski erresa da, bakarrikan zenbakitara begiratuta. Alde batetik historikoki aldarrikatu da segurantza sozialaren defizita eta Frantziako seguritate sozialeko defizita gutxitzen junda azken 5 urtetan, nahiz eta pandemia bat egon, horrek esan nahi du gutxiago gastatu dula edo inbertitu dula estatuak nolabait sistema hori atxikitzeko. LAB sindikatua ere batu da protestara eta eskatu du erretiro hartzeko adina 60 urtera itzultzea 37,5 urteko kotizazioarekin. Eta gutxieneko soldataren araberako pentsioa aldarrikatu du gainera. Urrengo egunetan ere bai, aurrikusten alda ikusita gaurko manifaz jendetsua izan den, eta gainera ze eguraldi txarrarekin izan den, badakigu ondoko egunak eta mobilizatuak egonen garera karrikan. Zeren egun bat ez da aski izanen erreforma hori borrokatzeko. Eragile politiko eta sozialak ere batu dira, tartean, Alda eta Euskal Herria bai. Langile klasearen eta oroak herritarren eskubideen urraketa areagotuko du eta berrimentuan enpresaria handiei eta botere ekonomiko handia duten sektoreei mesede eginez. Frantzia osoan mobilizazioak egin dituzte Bornek aurkeztu duen pentsio reforma geldiaraztea exigitzeko. Izan ere, grebak iritzia aldarazten ez badio Parisko gobernuari, urtarrilaren 23an du onartzeko asmoa. Horregatik mobilizazioa iraunkorra bilakatzeko asmoa dute sindikatuek. Kaleak hartzeko egunak gaurre, Ipar Euskal Herrian eta Frantzian osoan ere, esan ere asko dago jokoan, ezta? Bai, hori da, ez. Frantzian duten protestatzeko gaitasuna, ez. Niri, bai, harritu dit, ez. Macronen jubilazioa adina 62tik 64 urtetara igoko duela, ezan, eta sindikatuek 48 ordutan ez greba horrokor bat antolatu, eta Espainian aldiz, badakigu, ez, jubilazioa adina 67 urtetan dau, ez dakigu gehiago igoko duten ala ez. Eta, greba orokor bat antolatzen, estatu mailan ez da antolatzen azken 10 urtetan, hortaz gertu gaz, baina handia da, ez. Bai, ez, egia da, eta begiratzen diogula Frantziari, ez, baterasun sindikal horri ez miresmenaz, baina bai esan behar da 2010tik etzela lortzen ere Frantzian baterasun sindikal hori, beraz hori ere erakusten dugu, sindikatuek ze kapasidadea izan dute honetan, ez? Hemen baditugu nik uste bi aldagai importanteak direnak, batetik da gaur zer ze birika edo ze pultzu ikusten den kalean, eta gero ze birika horren ondorioak zeintzuk izango diren politika instituzionalean. Gogoratu behar dugu, eta oso importantzia dela, Sarkoziren gobernuan jadanik igozala jubilatzeko adina 60tik 62. Espainiako adina ikusita ja bere momentun, Frantzia erekin alderatuta, interesgarria dela ikusteaz aldaketa, eta justuki ez, igoera horren kritika baliatu zuela, Macronek bere kanpaina elektoralean esateko ez, bera Sarkozik egindako hori kenduko zuela, alegia jeitziko zuela jubilatzeko adina, eta orain momentuntan justu egin du kontrakoa proposamena, maigainen ipini digun proposamena da igoera. Zergatik jarri digu hause, justuki ez, maioria parlamentaria bat ez duelako, eta errepublikanoen babesa bilatzen ari dalako. Nere ustez, ez dakit ze punturaren Macronek pentsatzen zuen baterasun sindikal hori egongo zala ala ez, eta orduan egiten dezunean ez, kausa-efektu hori kontrolpean, ez dut, aldego egin, lortuko dugu aurreatea, iskanbila gutziko. Nik uste dut, ikusiko dugula ze ondorioak dakatela, baina igual krisi baten
atarian gaude, Macronen krisin baten atarian gaudela, eta gero ere egia da, ikusi gara gula sekundu arte sindikatuak kapasak diren justuki buelta emoteko egoerari, ez? Europa osoan dena den ikusten ari gara, ez? Nola ontzen ari diren pentsioen erreforma hauek neurriak gogortuta edo indartuta, ez da? Esaterako Espainiar estatuan, Hego Euskal Herrian aske ezaguna daukagu erreforma hori, orain Macronen proposamena, dena den, eta atzokoan ere, edo aste honetan ere, Intermon Oxfamek, ez? Txosten bat atera du, berretxita, ez? Nola batzuen aberastasuna geroz eta handiagoa den, ez? Beraz, askotan jartzen den argudio hori, ez? Erreforma hauek nahita eskoak direla, bestela pentsioen erreforma ez dela sostengatuko, ez? Diru poltsan defizita egongo dela, ez? Agian beste toki batetik ere hartu behar direla kontuan. Bai, hori izango zen klabia, ez? Baina nire ustez, alako neurria kontxe planteatzia, bai, zurinik esan dago moduan, igual, estrategia politikoa bada, ez? Eurek konturatzen die, behar bada, sektore batzutan, edo sektore batzuko botoak ez dituztela lortu, ez? Badibidez, Frantzian ez da kasualitatea, ez? Gehien babesten dituzten neurri hauek, die ejekutiboak, pentsiodunak eta enpresak. Hortaz, boto horrek bere ganatzea, hori izan nahi dagoen Macron, ez? Espainian aldiz, igual pentsiodunak die justo kaleetan irtetzen dienak hori protestatzeko, segatik da hori, kontuan hartzen dutelako beuren pentsioa, baina bai, ze pentsio izango duten euren semeak eta euren biloak, ez? Hortaz, garrantzitsua da, bai, pentsatzea biak, Europa guztian, baina bai, segatik garrantzia ematen dutzeu pentsioei da. Gu badakigulako, zenolako pentsioa jasoko ditugun, ez? Osea, gaztik badakigu igual pentsioak ez dugula jasoko, eta ontxe, ekonomia eramaten dago, ez? Pentsio pribatu batzuera, gure bizitza pentsatzea, ez? Ni behintzat eta ni inguruan ikusten dut, ez? Gazte geroz eta gehiago ez daukugu esperantzarik lako pentsio bat jasotzeko. Atzekabe hori badago, ez hori? Bai, badago, eta gainera, kontu honekin badirudi, ez? Kontu individuala dala, ez? Erantzukizun individuala dala. Eta ez bakarrikan pentzioekin, ez? Nik ari naiz pentsatzen osasunean, ari naiz pentsatzen hezkuntzan, ari naiz pentsatzen beste kontu batean. Egia da, eta Espainian hala da, ez? Krisi demografiko baten bueltan gabiltzala, ez? Babybooman jaio ziren horiek pentsiodunak izango dira. Eta orduan pentsioei bai begiratu behar diogu. Hori da, ez? Eta beharrezkoa da pentsioen eredu aldaketa bat. Gero, klaro, klabea eta Maialen planteatzen zuen da nora, eta ze eredu, ez? Eta azken boladan bai da, ikusi duguna da, jendea edo eredu bat dagoela, zeinetan pentsio pribatuak bermatzen diren, ez bakarrekan pentsioak, ez? Ikusi dugu orain dela pare bat aste beste informe bat esaten zigunez, osasun medikoko seguru pribatuak igo direla, ez? Alegia, berriz ere individualizatzen dira gure eskariak eta pribatasunera eramaten da. Eta orduan, gobernuak egitutena da, pentsioei pentsua begira behar da, baina beste eremu batuetara begira behar da, ez? Zenbat energetikak dare, izugarrizko benefizioak izanen, ez? Ze ezberdintasun dago aberats eta pobren artean, orduan. Bai, pentsioetara nola ez, begiratu behar da, osasun sistemara begiratu behar da, hezkuntza sistemara begiratu behar da, baina horiek ez dira krisi honen erantzule bakarrak, ez? Horiek bermatu behar dira, publikoak izan behar dira, eta publikoak direnean, kalitatezkoak izan behar dira, eskubideak bermatzen dituztelako, ez? Eta orduan ikusten dut, jolasten dutela trampa diskurtsibo batera, justuki ereduari buelta emoteko eta pribatasunera joteko, ez? Eta horrelako proposamenak mahai gainean daudenean, ez? Batez ere erretiro adina luzatzearena edota kotizazio urteak handitzearena, baita ere betaurreko moreak jarri, ez? Eta emakumeen errealitateari bereziki begiratzea komeni da, ez? Egun badagoelako mahai gainean problematika hori, inoiz soldutapeko lanik ez duten, baina urteetan zehar lan egin duten emakumeek ez dutelako jasotzen behar besteko pentsio hori, eta baita ere sektore feminizatuak, ez? Zenolako zaintza lanetan eta adin jakin batzuetara heltzea lanean oso gogorra delako.
Bai, hala da, oso gorra eta gainera, nire ustez, jubilazioen adina igotzen danean, sektoreak begiratu beharko litzateke, ez? Ez da berdina zaintza lanetan ibiltzea, garbitze lanak egitea, edo besta ere fabrika batean egitea, edo igeltzeroa izatea, edo aldiz, igual enpresa baten egotia zure despatxuan lasai, edo politikoa izatea, hortaz, hori bai ikusi beharko litzateke, ez? Eta gainera, batzutan ikusten da, ez, jubilazioa, edo bai hezkuntza publikoa edo osasungintza premio bat moduan, baina eski ez da premio bat, da eskubide bat, eta da dugun eskubide bat. Eta hori kentzen dutenak da, hori erabiltzen ez dutenak, eta hori behar ez dutenak, hortaz, hori bai garrantzitsua da esatia, ez? Bai, ez da bai da, ez, fikzio ez da bai da bat, bada, ez? Ez que, klaro, etxebizitzarekin gauza bera gertatzen da, etxebizitzaren presioa gora, eta orduan sortzen da eztabaida da, jaitsi behar dugu, igo behar dugu, ez que etxebizitza eskubidea da, beraz, eztabaida ez da prezioa igo, edo ez igo, eztabaida da nola bermatzen dugun eskubidea, ez? Pentsioak badira eskubideak, ez? Eta danak dakagu alboan pentsiudunak diren, eta nik harin ez pentsatzen demagun nire ama, bizitza sukaldaria, erresidentzia batean, bizitza osoa sukaldatzen, temperatura zehatz batean, izugarrizko pisuak dakaten peroloak hartzen, eta benetan uste dugu, ez duela, deskantzurako, ez bakarrik eskubidea dakala, baizik eta beharra, ez? Eta ikusten dugu, ez, nola ateratzen, ikusten dira ama ateratzen dela leharrein da lanetik. Eta jabatzen dira, etxea, lan egiten du gehiago berriz ere, etxean, zen berri ere emakumeak zaintza eta erreprodukzioa bermatzen ditugunak, eta gero hurrengo gunean berriz lanera, nekatuta dauelako, eta orduan, jubilazioa da eskubideat, baina ere lanean argi eta garbi eduki behar dugu osasun kalidadea. Ezin duguna da lan egin gaixotzeko. Eta hau, ere, eskubide bat bada, ez? Eta topatzen ari gara honekin, ez? Eta ia da ez dela gauza bera ofizina batean egotea, edo fabrika batean egotea. Hori ez duzan nahi, igo behar diogunik ofizinan dareni bere jubilazio adina, ez? Inola ere, ez? Bilatu behar dugu ze behar ditugun, zen bizitza da bizitzeko. Ez, eta lana da, lanein behar dugu, tempostuak orain behar ditugu, baina ez, gure asken urteak kalitate gabe bizitzea, ez dakit, ez zait bidezkoa iruditzen bide batez, beste aldagabe bat ipintzen dira, zenbat emakume jubilatzen dira eta orduan hasten dira bere seme-alabak zaintzen berriz beste lan berri bat, ez? Hori ere berbiratu beharko genuke. Ikusiko dugu gaurko greba egunaren ostetik, zer datorren Ipar Euskal Herrian Frantziar estatuan, eta baita ere Espainiar estatua kontzen ari duen pentsioen erreforma horrekin, ea zenolako segida duen guzti honek. Gezalatuko dugu eta sokitetz izango dugu izpide gaurkoan ere, atzo berriro ere bildu zelako osasun saila, han zuzen ere Donostiako ospitaldeko buruzagiekin, luze jotzen ari duen eztabaida edo krisi hau bideratze bidean, 4 orduko bilera egin eta gero, dena den osasun sailak dio, bideratuta badagoela arazoa. Hortxe, atzoko bilerak eman zuena, Donostialdeko bestiari dagokionean, baina aspaldian datorren edo aspaldiago datorren krisi sakonago bati buruz ere hitz egin behar, edo osakidetzari buruz ari garenean, eta aste honetan besteak beste medikuen esklusibotasuna izan da hizpide.
Bai, nik uste diferentziatu behar degula hemendaren eztabaida, krisi, borrokak eta delakoa, ez? Badaukegu, nik uste strukturala den borroka bat eta eztabaida logiko bat, eta da zein da Osakidetzaren egoera, ez? Eta hau sindikatuak oso ondo azaldu digute, ez? Egoera latza dala, momentuntan eta edozein pazientea ikusi dezakegu. Gero beste gauza bada Donostiako Osian gertatzen ari dena, abenduak 19 estanda entzun, baina ordutik nik bai egia da izugarriko eztabaida egon da, baina ez dakit ze puntura arte krisi bat dagoen, ez dakitzen bat bilera egon diren, gobernuekin eta departamentuko buruzagikin, eta beti ondo doa dana, dialogo ona da, dikat sentsazio hori, baina badauke sentsazioa inoiz ez dela aldaketarik egoten, inoiz ez dela konfliktu egoten. Orduan, ja, ni badukat sentsazioan gauza estetiko baten bueltan geratzen ari gala, igual justuki leno apaetzen nuen benetako gatazka struktural hori desbideratzeko nahian, ez? Eta gero dago 3. puntu bat, eta da medikuen esklusibitatearena, pixkat estanda indula Nafarroaren egoera dela, eta ez da hau, netzako oso eztabaida interesgarria da, eta saldu behar da, ez? Medikoak euki behar dut esklusibilitatea ez Osakidetzan lan egiten baute, edozein funtzionarioa esklusibilitatea dauke, ez? Irakasleak daukate, Lakuako administrazioko batek badauke, medikoak zergatik ez, ez? Zer dira? Ezberdinak dira? Ez? Orduan, nik uste hemen eztabaida badala, justuki zen olako kolektiboak diren erizainak ez dakate badakate esklusibidaderik, ez? Irakasleak baita, orduan, hemen dago, nik uste dut, muin oso interesgarri bat, ez? Eta ikusten ari gara egun, ez, gaur egun, zenolako lanak egiten dituzten, ez, bai pribatuan, zein Osakidetzan. Bai, hori da, askotan entzuten da, ez, niri pertsonalki pasau jat dentistan, ni txikien nintzenean, Osakidetzako dentistara faten nintzen, eta gero esaten zoztan, eta hause nire klinikan egingo dizut, ez, eta gero kobratzen dutzu aparte, eta hainbat medikoek hori egiten dute, ez, bere klinika pribatu euki, eta Osakidetzatik irten, eta pazienteako lana atenditu, ez? Eta hori niretako da pasada bat, ez? Supuestamente, zurinek esan dago moduan, zuzare zerbitzari publiko bat, zuzare funtzionario bat, hortaz zegatxik nahi dozu gehiago kobra, edo zer, nire ustez hemen arazoa dauta da zientziako hainbat pertsonak, edo zientzian dazen hainbat pertsonak, edo medikuntzan, edo osasungintzan, ez daukiela gizarte puntu hori edo gizarte nahi hori. Ni behintzat nire gertuko pertsonekin hori igertzen dut, ez? Osea, gu bare kasetariak oso sozialki konprobetituak edo behintzat informatuak gare. Eta badaz pertsona oso argiak euren lanan kristonekuak diela eta superespezializatuak, baina eske gero gizarte mailan ez dakite edo badakite, baina ez dute implikatu nahi, ez? Eta hori behar da, ez dakit, igual medikuntzaren karreran edo pixkat irakustia ez legoke gaizki, ez? Ez da bakarrik zu aberaztu edo zu individuala moduan izan mediku, baizik eta gizarte baten zaz, eta gizarte horren parte zare, eta langile bat zare, hortaz hori bai kontuan hartzeko da, ez? Esklusibotasunaren gaiaz aparte, ez? Osakidetzak bizitzen ari duen ahulezia prozesu horren gainean, ez? Murrizketak esaten dira behin eta berriro, sindikatuek bertan Osakidetzan lan egiten dutenek ere aipatzen dute, ez? Zerbitzuan ere antzematen da, gabezi batzuk badaudela, eta gero, ez? Konparatuta Donostialdeko Esieko buruzagiekin behin eta berriro bilerak egitaren borondate hori badutela, ez? Bestalde, Osakidetzak behin eta berriro eskakizun batzuk mahai gaineratu dituen arren ez dagoela borondaterik mahai gainean esartzeko eta eskakizun horiek entzuteko hori diote Osakidetzako sindikatu gehienek, ez? Mahai sektorial hori alde bakarreko bat dela eta ezinezkoa dela bertan esertzea, ez dagoelako borondaterik entzuteko. Baita, kasuntan gainera zan behar da, ez? Patronala gobernua dela.
ez? Eta batxutan ez, dinot, beraz patronala da, Euskal Herria, beraz patronala danokea, orduan, erantzukizuna arez handiagoa da, ez? Hortze, badaude sindikatuak erakutsi diguten errealidade bat, eta datuak daude, ez? Eta datu gordinak daude, eta gero daude sentsazioak, zure ditzen duzunean, zure anbulotegira, oain dela baina urte bat, oain dela gehiago kostatzen zaizu medikuarekin hitzik, ja, medikurena juten zaenean, medikura leharreinda dagoela ikusten duzu, ez? Eta izugarrizko jerak dituela ikusten duzu, eta hori justuki da egoera latza dalako. Eta aldi berean ere, ikusten ari zara, aurrekontuak begiratuta, Euskal Herriko aurrekontuak begiratuta, zuela igo, zuela asko igo, baina gogoratu behar dugu, kurtso hasiera politikoa zizenean, Urkulluk bere lehenengo diskurtso horretan, atea intzala esanez, osakidetzarako izugarrizko plan bat mahai gainean zekala, ez? Batez ere arreta, lehenengo arretara eta osasun mentalara begira. Eta gero profesionalekin hitz egiten duzu, eta osasun mentalako zerbitzua guztiz deste egin dago, eta lehen arreta lerrein da. Orduan hemen kontradikzio diskurtzio bat badago, nork esaten du egia. Eta bueno, ez dakizue, baina ni ospitalara jo naiz behin baino gehiagotan, nik nire medikura juten naiz behin baino gehiagotan, eta badaukat sentsazioa hemen egia sindikatuak esaten dutela gobernua baino. Eta berriz ere hau da borondate kontu bat, ez? Dirua badago, dirua HT egiteko badago. Ez, dirua badago, gauza, eta hemen eztabaida da, zertarako nahi daun eurura, eta nora bideratzen dugun dirua, ez? Eta berriz ere, lehen osan dugu, baina seguru pribatu medikoak igo dira. Ez da kasualitatea, dena interkonektatuta dago, ez? Eta esan beharra dago, ez? Osasuna klase aldagai oso zehatz bat daka, ez? Osakidetza eta osasun bidea privatizatzen badugu, argita garbi ikusiko da nori egingo dion mesede eta nori egingo dion kalte. Bide batez, emakumei bideratutako zerbitzuak guzti horiek gehienak privatizatuta daude, ez? Euskal Herrian dakagun zerbitzurik privatizatuena abortuarena da. Ez? Eta eskubide bat bada. Eta hor da kasualitatea. Hau da, eredu zehatz bati erreferentzia, ez? Orain, Euskal Herrian, tamalez, osasuna negozioa da batzuentzako, ez? Eta dena den hori ez da onartzen ari Eusko Jaurlaritzatik, autokritika hitza bai atera da lehendakariaren ahotik ez, baina inoiz ez dute esan plangintza hori mahai gainean dagoenik, ukatzen dute, esaten dute epe luzerako kontu bat dela, horretan dabiltzala, inoizko horrekonturik handiena egin dutela honetarako ez, baina ikusten da alde handia dagoela Eusko Jaurlaritzaren hitzen artean eta gero praktikan ospitale batera joaterakoan edo gizarteak duen sentsazioaren artean. Alde handia da deskonexio handia agian ere. Bai, hori da, ez. Urkulluk autokritika izan zuen gabonak baino lehen, baina gero ikusi dugu gabonetan zehar, ni, gabonetako gaban, urgentzietara fan nintzen behar nintzen, eta kristoneko kolapsoa zauen. Hortaz, ze da autokritika, bera, esaten dauen, ez da urgentziak ez da beteta, baizik eta komunikazio falta bat dago. Hortaz, nun dago komunikazio falta, zer da egin behar dauen autokritika, ez? Esaten dago bai, Espainiako osasungintzaren rekin alden duta Euskal Herria oso ondo dago, Euskadiko autonomia erkidegoako oso ondo dago, egia da Espainia mailan hainbat greba hasi direla, ez dakita Euskal Herrian egongo dienak ala ez, baina ikusten dana da, pazienteen errealitatea eta gobernuaren errealitatea oso alderantzizkoa dela, ez? Eta, zuk esan dozu moduan, nire ustez ospitaleko langileak eta pazienteak arrazoia dauki, ez? Euren azalean ikusten dutelako. Ez dakit gobernuko zen medikutara faten diezen, baina gure... Privatura, seguramente. Hori da, ez que... Poliklinikara... Berdina pasetan da pentsioekin, ez? Osea, zuk zabitz neurria jartzen, zuk hartzen ez dituzun zerbitzu batzun dako, ez? Lehenik eta behin, Bueno, eta historikoki nik uste edo zein esparruan, ez bakarrik osasunean, ez? Eskuntzan, metalean, industrian delakoan, normalean izanen dira sindikatuak informazio gehien dakatenak, ez? Ez bakarrik egoera laboralena, baizik eta siniestralidadea delakoak, eta sindikatuek urteak daramate esaten. Osakidetza desmantelatzen ari da, baina aldi berean gobernua sortu du, lehen esaten zenuen, fikzio hori, zein eta gu ezberdinak gea, gu ezberdin horrek ez du ezan nahi
Espainia baino hobeo gaudenik, igual bai, baina hori ez duzan inolarez gaizki ez gaudenik. Eta pandemian argi eta garbi ikusi dugu. Nik uste dut ere gaina pandemia erabili izan dela itxaki modun, eta egia da pandemia oso gogorra izan dela, eta mina indiola osakidetzari, eta minduta utzi duela, eta normala da. Baina behin pandemia bukatu indenean, ez da bakarrikan pandemian ondorioak afloratu. Ez, baizik eta benetako gabeziak, ez? Osasun mentala nik uste dela edo dentistak direla hoien adibiderik hoberena, ez? Gauza bat da eta logikoa izan daiteke, ez? Pandemia ostean, lehen arreta kolapsatuta egotea izan daiteke logikoa, guazen denbora bat emotera, baina geho topatzen duzu hori psikologak ez daudela, psikiatrarik ez daudela, agina bat ateatzeko ez dakitzen bat hilabete egon behar zarela hitzi oiten, hemen hiru emakume gaude, ginekolora juteko, nire alboan oso modu normalizatuan ikusten dut emakumeak ginekolo pribatura joaten. Oso modu normalizatuan, normalizatu izan dugu, badaudela hainbat gauza osakidetzak ematen ez digutena, eta orduan bilatu behar dugu alternatiba, ez? Honekin ez dut esaten gaizki egiten dugunik, zeren nik nire titian topatzen badut bulto bat, eta ematen badidate 2 urte barru ikusteko, igual nire beldurra eta dirua dakadala, eramaten nau pribatura. Baina ezin dugu hau normalizatu. Hau sortzen du lehen mailako eta bigarren mailako pazienteen jerarkia. Eta hau demokraziaren gabezi bada, eta ez dago besterik. Hemen utziko dugu, Osakidetzaren buruzkoak bestela solasaldi guztia emango dugu honen gainean hitz egiten. Gai alaiago bati helduko diogu. La Sinsorga kulturguneaz ziurazki entzun duzue dagoeneko. Hilabete batzuen buruan Bilbok izango duen espazio feminista berria da, La Sinsorga, izeneko proiektu hori, kulturgen feminista izan nahi duena, topaleku bat Bilboko Alde Zaharrean kokatuko dena, eta esaterako kultura, baina baita ere kultura feminista bultzatu nahi duena, pentsamendu feminista, hausnarketarako gune bat izan, eta hainbat jarduerak sustatuko dituen espazioa. Irantzu Barela eta Andrea Momoito kazetariak bultzatu dutena, eta Dorleta Urrutiak ideak ere, emango dizkigu honen gaineko xehetasun guztiak. Kaixo, Dorleta? Kaixo, arratsaldeon. Bueno, azbaitezen hasieratik, askok segurazki dagoeneko dutelako honen berri, baina beste askorentzat berri ere izango delako, ez? La Sinsorga izena zergaitik? Azkenen, La Sinsorga Bizkaian asko erabiltzen den hitz bat da, ez? Eta beti erabili izan da ustez formalak ez garan, edo ondo portatzen ez garan honeiri deitzeko, ez? Eta egisa da askori deitu duzku, La Sinsorga beti danik, ez? Eta gaztetatik. Eta benetan uste du gure espazio hau definitzeko oso izen aproposa dara. Etxe bat ez dela izango, ez bestelako gauza bat izango dela. Zenolako ardatzak jorratuko ditu? Hori da, gure ustez emakumeen etxea aldarrikapen bada. Eta hori lortzeko borrokan gabiltz. Orduan, benetan uste du hori erantzukizun instituzionala izan bidala, ez? Orduan, hau beste modu bateko espazio bat izango da. Azkenean, kulturgune feminista bat izango da, lehen komentu duzun moduan, ekintza ezberdinak egongo dira pentsamentu feminista hau apur bat bultzatzeko, ez? Eta modu hortako ekintza ezberdinak izango dira, bai irakurte taldiak, bai musika apur bat, beste nola baiteko hitzaldiak, baina apurtxo bat beti planteatzen pentsamentu feminista hori bultzatzera begira. Dorleta, ez dugu aipatu oraindik, baina ironikoa ere badelako, ez? Non kokatuko den, zehazki, La Sinsorga izeneko espazio feminista berri hau, Bilboko Alde Zaharrean bai, baina emazte gai soineko denda zahar bat izandakoan, ezta? Bai, hori da. Azkenean, interesgarri da baita, olako espazioa sortzea, zela bait oinarte, hetero arauak edo maitasun erromantikoa presenten egondan espazio baten, ez? Eta, guri olako espazio bat, kultura feministaz betetzia, sekulakoa pentsatzeako eta oso proiektuan gai garrantzitsu bat izango da gainera, proiektuan inguruan dokumentaloa bai
sortzen gabitz Alborde Filmseko gure lagunekin, eta denda izatetik espazio kultural feminista bat izateko transizio hori dokumentalan gaian parte handi bat izango da. Dokumentala aipatu duzu, baina espazioa bera, noiz aurreikusten duzu, ateak irekitzea, zinputotan dago proiektua? Ontxe bertan dakuna da mai gainean papel pila bat. Eta hortxe gabetzez, papel honeik atara guran. Ideia ahalik eta azkarren. Denboratxoa jagoia zontan lanian, eta ja irrikan gauz, ze gentiatik jaso duen erantzuna oso positibo izan da, eta irrikitan gauz eurekin ja espazioa zabalik eta bere osotasunean elkarroan atzeko, ez? Baina, bueno, esatutzen moduan, ontxe bertan gauz, maixa papeles beteta. Eta espero dugu laster Bilboko kaleetan elkar ikustea, eta La Sinsorga espazio berri hori harrera ematea ere. Eskerrik asko Dorleta, aurrengo arte. Bale, zuei, agur. Bueno, La Sinsorga, ez betetuz dituzte Sinsorgak? Niri ez baina nire Gipuzkoako sortaz. Eta zu ara barra, ez da? Bai, namunak esaten zian azte. Bai, Sinsorga batzea. Eta bai, bagara hori. Eta niri izugarri gustatzen zait horrelako prozesuak, ez egiten dugunean, insulto bezala erabiltzen diren hitzak geure ganatu ditugunean, ez? Boiera, marikon, queer, gorda, olakoak erabiltzen direnean egitzait, politikoki oso interesgarria dela ibilbide hori egitea, zen justo insulto bezala banalizatzen dezu, eta orduan erasotzaileri eusten diozu tresna barik, ez? Hau esan da, ni ilusio handiz ikusten dut Sinsorga askotan nago Bilbon, orduan asko jongo naiz, egunen batean bertan egin beharko dugu kasetari feministen kedada bat ere, hortze egon bidapena Sinsorgako lagunei ere, baina bai, beharrezkoak dira horrelako espazioak, egia da berak esan duna, eta oso importantia dela, emakumeen etzea aldarri bat da, Bilbo ez dauka emakume etzerik, Donosti badauke, Gasteiz badauka, beraz hortze ere Bilboko udalak pentsamendu bat egin behar dio eskari horri, baina ze importantia da, gizon zizen gabeko guneak, batzutan insoportablea delako eta itogarria delako, patriarkatua, eta horrelako gunek sortzea ez bakarrikan eztabaidatzeko, baizik eta dantzatzeko, gure hortan ligatzeko, musukatzeko, edateko eta delakoak egiteko, nik uste dut ere egiten dugula gure bizitza bizigarriagoa, jakinda zein gogorra den patriarkatua, ez? Sortzeko prozesu betean, La Sinsorga espazio hau, aurreko urtean esan zutenetik, eta zu Maialen hastapenetatik segitu duzuna. Bai, hori da, guri gonbidatu gintuzten, eta dana zira-ziratik ikusi izan genuen, nietako Irantzut Andrea die super ausartak, euren ametsa egi bihurtzen ari dielako, eta gainera prozesua, ez da bakarrik gune feminista bat, baizik eta prozesua hasiera osotik izan da super feminista. Saiatu dira, bilatzen igeltzero emakumeak, dana, eta oso zaila da, eta niri izan zidaten, oso zaila da topatzia emakumeak sektore horietan, baina ez dakit nondik, baina atera dituzte, gero hainbat proiektu eta eramaten dute, eta dana nahi izan dute emakumeak egitea, eta horregatik igual zertxo bait ari dira eta ardatzen, baina nietako merezi da hau ez, alako konpromesua egitea, eta hori dana bultzatzia, eta, jentia animatzen nahi dute, crowdfunding bat daukie, eta garrantzitsua izango litzateke bertan parte hartzia, eta ez dakit noiz, baina ikusiko dugu azkar, edo alde nahinean azkar, zer lortzen duten. Justo hori oso importante dela zuk oain planteatu desuna, prozesua bera emakumez egindakoa dau kasetariak geha, eta askotan entzuten dugu, reportajat irakurtzen dezunean, eta bakarrikan gizonen iturriak dauden azte tipikoa dan, eske emakumeak ez dira animatzen, eske ez daude emakumeak, eske asko kostatzen da, eta behia, hemen daukegu proiektu bat, bai, ia da, asko kostatzen da, baina hortze dare, orduan emakumeak bagaude esparru guztietan batzutan ez digute usten anekdotan moduan, euren dokumentalan,
ardi bat behar zuten, ez dakit ardi bat edo kabra bat, bueno, ez dakit, baina ez duten topatzen emakume baserritarrik gidatzen dutenik eta ardi bat justo Bilbora ekartzeko permisua daukienik. Hortaz, ez dakit askenean, dokumentala ez dut ikusi, ez dakit askenean lortu duten, ala ez, baina hain zan, euren nahia emakumeak dana guztia izatea, oso erraza izango litzateke baserritar gizon bat deitzu, eta kotxia eta kamioia edo ez dakizek, eta ekarri animalia ona, baina ez nahi zuten dana guztia emakumeak egitea, eta ea lortu duten dokumentala ikusiko, baina... Bai, lasterra daukagun aukera dokumentala ikusteko bai, baina baita ere Lazinzorgaren espazio berri horretan parte hartzeko. Eta noski, nola ez, denboraldia, seguraldiaz ere hitz egingo dugu gaur, nola ez, elurraren maitalea zarete, ala beroaren maitaleak? Ba, ni nagusia egiten nean, elurra gutxiago maitatzen dut, gogoratzen az, ez txiki eta, bueno, ni urtaria bedatzean jaio nintzen, eta jaio nintzen elur baten, baina eta txikitan beti oso ondo bizitzen dozu lurra, ez, baina gero nagusia zarenean, honi etxean lan egiten dut, hortaz ez dut eta inbesteko problemaik, baina... Nik uste dut ez direla fenomeno kontrajarriak, ikaragarri maite dut beroa berdet nere bizitzan, baina Gasteiztar bezala elurra etortzen denean soriontzuan. Eta elurra behar dut, eta aitortu behar dut, beti dakidanean elurra etorriko dela, zaiatzen naiz Gasteizen egon, naiz eta honetan, 2 egun Gasteiztik kanpo daramadan, eta oso aizki basatzen ari naizen, baina izugarri gustatzen zait, altzatzea eta elurra ikustea lehiotik, ez? Eta, bueno, elurra normalizatuta dakagun jendea, edo gure hirietan ikusten duguna, nik ustete harreman berezitua dakagula elurrarekin ara. Bai esan behar da, urten oso berandu etorri dela elurra, ez? Gasteizen beti esaten dugu elurra etortzen dela Durangoko azokaren bueltan. Ez normalean lehenengo elurtea eta begira noiz etorri da. Beraz, hori ere erakusten digu, ez, dakagun aldaketa klimatiko, energetiko horren ondorioak, ez, bero asko, hotz asko, polarizazio klimatiko handia, ez? Gasteiz izpirain zuzen ere, Gasteizeko lantalan ibili da egunotan, eta kalera ere atera dira, jendeari galdetzeko, elurra maite duten, ala bestelako eguraldi bat edo bestelako herri batean ere bizitzeko naia baldin badute. Gasteizen elurra San Prudentzio eguna bezala da, ohitura bat, eta urtero 2 talde sortzen dira, elurra maitatzen duen jendea eta gorrotatzen duena. Baina aukera izango balute, beste hiri batera bizitzera joango lirateke? Bai, asko. Elurra asko gustatzen zait, eskiatzen dudalako. Asko gustuko dut, bai. Hori egiten duenean, pixka bat, tristeza de baino, elurra egiten duenean, posik zaude, ez dakit, dena oso poitxa dago, ez dakit. Askoz divertirgarriagoa da. Bai, unibertsitatera etortzen naiz, 3 urte daramat etortzen, eta urte hori ikusten hemen elurra, eta asko gustatzen zait. Bai, superpolita da. Hombre, bolaren bat dago handik, baina ez dakit. Elur gehiago egiten badu, agian elur muñeko bat egingo dugu, baina oraindik ez, oraindik bakarrik bolasko peleak. Oinez, zere nik bizikletaz joaten naiz eta orain ezin da bizikletaz joan. Normalean oinez juten naiz, Gasteizo txikia da eta leku guztietara oinez jun zaitezke. Gure autobusa ondo iritsi da, 9:00 eta 4:00 atera da, eta ez dugu arazorik izan. Ez ere, bizikletaz joateko edo arazoak, goizetan egoten dela bidegorria pixka bat elurtuta eta, baina bestela ondo. Lanera etortzeko arazoak izan ditut kotxearekin, baina, Koinez. Edo oinez ere bai. Baina... etorri zarete? Elurra da. Bera, bakarrik bera. Ez me kaido 2 veces. Erorira. Bitan. Erorizara? Bai. Gasteiz gustatzen zait. Ez dut uste. Agian bai, baina ez dakit. Baina eguraldi ona, agian Sevilla edo Cádiz, eguraldi horiek. Hombre, agian eguzki gehiago egiten duen hiri batera, baina ni hemen ondo nago. Gustatzen zait.
dugu, eta ordu normalien emanaldia, baina normaliza. Oste monetaren bi aldeak, ez, elurraren postasun hori golden, kezka baita ere, baina barregarri, ez, izan da kale galdeketa hori, edo nolako eta mota guztietako erantzunak jaso ditugulako Gasteiztarren partetik. Hori da pasetan dana, ez, batzutan esaten dugu, ez, Euskal Herrian ondo gaz, baina eske gero Sevillera bateka, niretako Sevilla asko guztian, pero... Ba, igual bai, ez baina bero asko itxen da baina, Kanariaru hartetan, asko gustatuko litzatak bertan, baina, bueno. Bai, bideoarik ikusita, Gasteiztarra izan da esaten nuen. Hau da, Gasteiz da, elurra maite dugu eta bizikletara izan dugu. Beti hori, nahiko muestra esaguratzua arte duzu eta danak elurra maite dugu. Ez egia da, oso egun berezia dela eta oso ituta gaudela Gasteizen elurrez eta, baina elurra etortzen denean, ez zerbait gertatzen da hirian eta pixkat, ez da dena gelditzen, nik asko barra egiten dut, ez, elurra egiten ez duten hiri batzuetan elurra egiten eta dana paralizatzen da. Ez, hori da, ez. Filemonarekin jendeaz doa ikastoletara, jendeaz doa lanea, hori Gasteizen ez da gertatzen, baina egia da rutina pixkat apurtzen dezula eta planen bat bai egiten dezula, ez, umeak ateatzen dira parketara umeak eta ez, hain umeak, ez denik askotan lagunekin gehatzen ez, jolastea eta orduan oso polita da. Egia da, eta hau esan beharra dago, ez, elurra etortzen denean, hotxa etortzen da, ez, eta etxe askotan ezin dela kalefakzioa ipini, edo nik adibidez badaukat, eta nik honekin beti oso tematia naiz, baina nik daukat etxe bat leio oso sarrak dituena, eta orduan, ez, hotz guztia juten da leiotik, eta orduan, ez, pobrezi energetiko hori, ez, irudiain polit eta bukoliko horren beste aldea ere badala, ez, orduan, hori ere erakutsi behar da, eta gero, hemen dago oso eztabaida lokala, eta hauteskundetan ere inzidentzia dauka, eta elurra etortzen denan, lehenengo egunean oso polita da, eluna, baina gero, dana beltza egiten da, eta izotza sortzen da, eta ez da kasualidadea zin polita dagoen erdialdea, eta nola dauden auzoak, ez? Ez, eta nik, Gasteizen adibidez oso tipikoa da, gatz sakuak, ez, egotia auzoetan uzten dira, eta orduan, zu juntzaitezke zure palarekin da, erabili, ez? Eta batzutan badaude oso batzuetara ez direla llegatzen gatz horiek, ez? Eta orduan hori ere erakusten digu ze importantzia dauke ere udalak, justo guzti hori prestatzeko, eta nola berriz ere lehen mailako eta bigarren mailako bizilagunak ditugunik, ez? Guraldiak ere markatuko du gaur gaueko eta biharko San Sebastian egun hori, ezta? Ordu gutxi falta direlako, atzera kontaketa hasia dagoeneko, pandemiaren hastearen ondoren, ez? Oso esanguratsua izango delako aurtengoa, inoizko jendetsuena izatea espero delako, eta dagoeneko, ez da bezala, atzera kontaketa hasia. Maialen aurtengoa ere ez galtzeko modukoa, ez? Gustauko jaten fatia, ez dakit fango nozen ala ez, plana irten zait Gasteizen. Baina, saiatuko naz, igual, jarraitzen hori seguro. Madria fanitzen nire bai Donostiako Euskal Etxean elkartu gitzen, eta bertan bai hainbat herrialdetan, eta ospatzen da gau hau, oso esanguratzua dana, eta asko posten naza Donostiko jendia
berriz plazaratzea eta talakoak pasatzea, ez? Bai, 2 urte eta gero, ez? Esken nik uste urte honetan emozionatzen ari nintzen, ni ez naiz oso horrelako jaien salea, baina emozionatzen zen 2 urte eta gero, ez, ikustea ja normalizazio guztiarekin, ez, ateatzen garela parrandan, oso polita da, bai Donostian da behin Azpeitin, baina beri ere, beti gure ikuspuntua eta gure beta horreko moreak ipintzen ditugula, gaur datuak ikusita, jende asko aterako da, Donostiar asko aterako dira kalera, baina badaude 8 konpainia, 8 danborrak konpainia, emakumeak ez dituztela bere konpainian, ez? Eta orduan berriz ere ez, erakusten digu edo ikusten dugu nolatan tradizionala den jai batzuetan, batzuk tradizioa iraultzeko prest ez daudela, ez? Eta oraindik ulertzen dutela emakumeak eta jaiak ezin dugula berdintasunean bizi, ez? Orduan, nik uste ere hori, mezu hori bidali behar dela, ia da dagoela ere konpainia bat emakumena dana, eta orduan, guk ezagitzuek, baina nik konpainia horrekoa izango nintzen, Donostiarra izango manintz, orduan, bai ez mezu hori ere bidaltzea ere, ez? Emakumeak merezi dugula, eta gure eskubia dela jaietan parte hartzea, Donostiko kasuan egia da, egiten ari dela, ibilbide oso interesgarria, baina hor dakagu Irun, hor dakagu Onjarbi alardeak eta beste lakoak, eta guzti honekin ere bukatu behar dela, jaia denona dalako. Hortxe, mezu horrekin, amaituko dugu horko solasaldia, plazer bat izan da beti bezala Maialen Ferreira eta Zuriñe Rodriguez, ezkerrik asko beste ben gurean izategatik, eta badakizue, ordu bietatik aurrera, eguneko albiste nagusiak Carolina Suarez lankidaren eskutik ondizan. Kaixo, Brigade Lokoa, Bergaratik, hurrengo bideoklipan izanagatik da, eta bertan historia zehar ahaztu dian emakume borrokalari guztientzat eskainita da. Abestia Iruñako Sound of Silence estudioan grabatu genuen, Julenekin, eta 3 amatxok ekoitzi ditu irudiak. Eta laster 11 telebistako bizi musika saioan ikusgai jokiko zuen, beraz, animau ikustera. Venga, hau bai.